Kaixo, ikusten dezuten bezala gaur Baionara etorri gera, korrikaren bukaerara, Lapurdiko hiriburura. Atzo Bilbon egon ginen, Euskal Selezioa animatzen, eta honek erran nahi du gauza simple bat, Euskal Herria bere luze zabalean zazpi lurralde osaturiko nazio badela, eta gaur nazio honek harrotasunez Euskararen alde eta Euskal Nazioaren alde egingo du, gaurko honetan Lapurdiko hiriburuan. Eta beraz gaur festa bat egingo dugu, alaitasunez, irribartxu, esateko Euskal Herria bizirik dagoela, eta Euskal Herriak definitiboki egingo dula berazkatasunaren bidea, errepublika izan arte, eta beraz gozatu, Euskara defendatu, eta Euskalduna gara eta kito.